Eskerrik asko, mahaiburu, senatari jaun Andreok, arratsaldeon. Gure taldean PPk aurkeztutako mozioarekin eskatoz bat, ez aurrekariarekin, ez proposamenarekin. Baina irakurri ostean, eta beste hitzartze batzuk entzutean, puntu komun posible batzuk egon litezke. Lehenengoa, krisi humanitario bati modu humanitarioan erantzun behar zaio, eta horregaitik besteak beste, salbamentu baliabideak indartu beharra argi ikusten dugu. Bigarrenik, egindako migrazio politikak orain arte porrot bat izan dira, eta ez bakarrik azken hilabeteotan, migrazio politiket norabidea aldatu beharra argi dago, bai Espainiako estatuan eta baita Europako batasunean. Ez dakit gutxiengo honetan ados jarri algaren, baina Ramos jauna, ados nago gauza batetan. Etengabe bidai luze baten bizitza uzten duten pertsonen dramak hausnarketa sakon eta aldaketarako abiapuntu izan beharko lukete. Europar Batasuneko barne mugetan ere heriotzak ikusi ditugu Euskal Herrian, Irun, Hendaia mugan gertatu den bezala. Euskal Herria Bilduren ustez, mugak ixteko ideia alde batera utzi behar da. Izan ere, uharteak, Kanarias bezala, disuasio helburuarekin erabiltzea estrategia okerra da. Migrazioek jarraituko dute, gainera eskubide bat dira, eta uste politikak ez dire irtenbidea. Eta ikusi da, elkartasuna adierazten duten herrietan ere, inbazio pertzepzioa eragiten duela. Horren ordez, giza eskubideak errespetatzen dituzten eta pertsonak migratzeko bide seguruak bermatzen dituzten migrazio politikak behar ditugu. Senatari jaun Andreok, utz itzazue diskurtso alarmistak eta gorrotoak eta eztabaida serio bat egin dezagun ganbara honetan, azken hilabeteotan egindako ponentzia azterketan adituek egin diguten ekarpenekin. Ausardia gehiago, gizatasun gehiago eta politikakeria gutxiago behar ditugu gai honetan alderdi guztietatik. Benetako datuak eta migrazio fluxuak aztertzeaz gain, egoera humanizatzea beharrezkoa dela uste dut. Eta horretarako, Amets Arzaiusek eta Ibrahima Baldek idatzitako liburua irakurtzea gomendatzen dizuet. Migrazioa ulertzen, empatizatzen eta hausnartzen laguntzen duena. Gustatuko litzaidake inflexio puntu bat izatea batzuentzako. Eta gaurko debatea ikusita, hau Madrilen posible ez bada, eskumen esparru berri bati buruz hitz egiten hasi beharko ginateke Euskal Herrian. Harrera duina bermatzeko beharrezkoak diren tresnak behar ditugulako lehenbailen gure erakundeetan. Beste barik, eskerrik asko. Eskerrik asko, señoría.